merezi bet, aurten. Aurten ingoten aipamen berezi izango da herriko kirolari danari. Zorionez, asko diez. Ikusi besterik ez da gure jai egitarauen dauzen 11 kirol ikuskizun. Hau, herritarren osasunaren seinale ona da. Arraunien, por cierto, Domekan kontzako banderi bilezoni gara. Arraunien, bizikletan, futbolien, eskubaloien, gimnasian, mendizen, pilotan, korrikan, uber, kirol ezberdinetan ari dizen, kirolari zen, kapazitateek eta baloriek goraipatu nahi dotez. Erronka barrizek ikusteko eta organizeteko kapazitatea dakoliela erakutsi deuskue. Sufritzeko kapazitatea be derrigorrezkoa dela ukitzia erakusten deuskue egunero. Eta oso importantia dana gure biziko eremu danatan. Jausten zaranien, altzateko gaitasune be ikasi behar dela eukitzen. Horregaitik, gaurko txupina zuen, euren danan omenez, kirolari bikain batek izango dau Bermioko banderie. Bikaina dinot, azken aldizen emaitza bikainak izan dauzelako, eta Bermioko banderie badakitzelakon edozein lekutara duanien, Bermioren izena arrotasune zeruten dauela. Aurten, Austriako munduko Ironman erdiko txapelketan, bigarren gelditu da bere kategorizen. Gasteizko triatloi txapelketan, Euskadiko txapeldun gelditu da. Betidanik kirolsalien, txirrindularizen, eta azken urtietan triatloiek gustura hartu dau. Eta aurten marka oso onak egin dauz. Basque Teamen be, eliteko kirolari moduen, ja intzoien deiren bat. Eta gaur hemen, gugaz dau, Xavier Amparan, zorionak! Gabon Bermio, eskerrik asko danori, eskerrik asko udaleri, hemen egoti hau gauza berezite da. Ondo pasan dramaizek, alkarreri errespetatu ondo, disfrute zaizek, gora Bermio, haupa Urdaibai!